Iker, venga! Iker, mesedez! Nire kamiseta behar dut! In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the near the village, the peaceful village, the lion sleeps tonight. Gelditu! Ze moduz? Bota zure arma! Ez, bota zurea! Gaur zubiltzaileen parkea ezagutzera joan behar dugu. Jo, nik ere joan nahi dut! Tokatzen zaizunean joango zea. Nik handia nahi zenean zubiltzailea izan nahi dut. Ni handia nahi zenean zubiltzailea izan nahi dut. Iker! Zenbat aldiz, esan dizuet musika itzaltzeko etxetik irteterakoan. Gaur suhiltzaile parke bat ezagutzera joango gara. Eta 3 gauza hauek irakatsiko dizkigute. Arrisku nagusiak zein diren? Zer egin behar den sutea piztuz gero? Eta zer den suhiltzaile parke bat? Egunon, eta ongi etorriak, Ezer baino lehen, sua kontrolatu ahal izateko,
ulertu behar duguna da bere mekanismoa zein dan. Eta horretarako, hor agertzen dan triangeluan fijatu bai, ze suak 3 alde ditu, 3 osagai behar ditu. Eta 3 osagai horrek die, lehenengoa, erregaia, konbustiblea. Bigarrena, erregarria, ero konburentea. Eta 3. beroa edo aktibazio energia. Eta hola entzunda, badirudi gauza arraroen bilasi behar garela, sua lortzeko, baina ez, oso gauza arruntak die. Guazen banan ikustera zeintzuk dien. Lehenengoa esan dugu, dala erregaia edo konbustiblea, bai? Konbustiblea izan leke, maia, ero aulkiak, ero zuen arropak, ero papelak, eta, kanpoari begira jartzen zuhaitzak, ero gasoila, gasolina, gasa, piztu aldan edo zer gauza. Bigarrena, izango litzake, erregarria ero konburentea. Eta arruntena da oksigenoa. Ikastolan ikasiko zenuten, oksigenoa airean dagola, gu arnasten deguna oksigenoa dala. Sua be, oksigenoa behar du. Bestera ito iten da, gu bezala. Eta, azkena, izango litzake beroa. Beroa, ero aktibazio energia. Hori izango litzake, bospoloa, ero txinpasta bat, ero tximista bat, dutzen honen, bai? Eta orduan, 3 horiek dauzko unen, sua lortu aldeu. Eta hori ikusiko dugu adibide praktiko baten bitartez. Hemen, daukogu kandela bat. Kandela izango litzake erregaia, konbustiblea, bai? Eta inguruan dauka erregarria, oksigenoa. Baina ez da pizten. Klaro, ze falta zaigu, 3. ez da? Beroa, ero aktibazio energia. Horra hemen, metxeroa. Guk geu, sua ematen jau, kandelari, 3 dauzko unez, piztu iten da, ez da? Baina, gu zuhiltzaileek zeiten deu, bilatu iten deu alde bat, nun eraso eginez, sua itzali. Inaldeu. Adibidez, hau iten badeu. Hor ze gertatzen ari da, ikusten duzunez, desagertzen ari da sua. Ze gertau da? Oso ondo, oksigenoa. Gu egin deguna da, erasu erregarri aldetik. Orduan, hor zeukan oksigenoa apurra arnastu dunen, murrizten joan da eta bukatu danen, itzalina. Gauza bera inaldeu, beste 3 alde horiek eraso eginda. Adibidez, erregaia, sakabanatuz, ero aldenduz, bertatik. Ero bestela, beroa balio gabetuz. Adibidez, gu zuhiltzaileak askotan urarekin, ez? Tipikoa da zuhiltzailea eta ura botatzen ez mangerakin, bai? Mangerarekin eta ur horrekin egiten duguna da, beroa lapurtu zuari. Eta horrela, ama eta egiten dugu. Orduan, bakizu, ez ahaztu, bai gu bai zuek, triangeluari, gerra beti, bai? Behin suak nola funtzionatzen duen ikusita, badira kontutan izan behar ditugun beste hainbat gauza. Egunerokotasunean sua piztu dezaketen hainbat egoera ditugu. Eta egoera hauei aurre hartzea da suteak ekiditeko modurik eraginkorrena. Bideo baten bitartez ikusiko ditugu zeintzuk diren egoera horiek. Etzazue alde egin janaria sutan utzita. Olioa su hartzeraino berotu bai daiteke. Sua piztu badugu, beti arreta mantentzea ezinbestekoa da. Ez hurbildu sukaldeko zartagin eta heltzeetara. Sukaldea ez da jolasteko lekua. Ez estali inoiz lanparak erropekin. Beroarekin, erropak su hartzeraino berotu bai daitezke. Arropak hobe, tolestu eta armairuan gorde. Ez ibili oinutsik bainugelan. Eta ez erabili ile lehorgailua oinutsik gaudenean. Bainugelan irrist egin dezakegu, edota elektrizitatearekin arazo larriak izan ditzazkegu. Ez itxi krisketaz atea barrutik. Ez beharren bat izan edo konortea galduko bagenu eta barrutik atea irekitzerik izango ez bagenu, kanpotik ere ezingo ligukete lagundu. Ez utzi ezer berogailuaren gainean. Oso ohikoa da radiadoren gainean oihalak su hartu arte berotzea. Horretarako badira lehorgailu edo esekitokiak.
Ez konektatu gailu asko entxufe berean. Entxufea gainkargatu eta luzarora kableak su hartu dezake. Hobe gauza bat entxufatu behar dugunean, beste bat ateratzea. Ez utzi ordenagailua, ile-lehorgailua, musika aparatuak eta bar piztuta. Kortozirkuito bat egon daiteke gu presentez gaudenean. Etxetik irtetean, hobe aparailu guztiak itzaltzea, baita ordenagailua ere. Zigarrokinak urarekin itzali. Hautsontzian ondo itzali gabe utzi eta zakarretara botatzen badugu, zakarrontziak su hartu dezake. Agur, Benu! Piztu mesedez? Ikusi ditugun egoera guzti hauei arreta handia jarri behar diegu. Egunero gertatu bai daitezke gure inguruan, etxean... Begira, omni badago zapaian! Oso ondo ekarria. Hori ke detektagailua da. Eta oso gomendagarria da etxean alakoa ipintzea. Ze, berak zeiten do, su erokea somatzen donen, zarata fuerte bat egiten do, eta orduan konturatzen gea etxean zute badaukogula. Eta batez be garrantzitsuagoa da gabaz. Ze, zute arriskutsuenak eta gabaz suertatzen die gulogare, ez ga konturatzen, zuazten da, baina bera konturatzen da. Orduan, bera konturatzen danen, eitzen do, bere sirena martxan jarri, esnatu eraiten gaitu, eta zutea txikia dela, gure burua defendatzeko, denbora badauko. Eta sua balin badago zer egin dezakegu? Lehenik eta behin, albezain pronto, bat bi zenbakira deitu behar da. Zuen erropak ere su hartzen badu, manta batekin bildu, zuen burua lurrera bota, eta birak ematen hasi behar gea, kroketarena egiten. Ez gea hasi behar sua itzaltzen, horretarako suhiltzaileak daude. Eta orduan, zuhiltzaileek iriti bitartean ez dugu ezer egin behar. Bai, garrantzitsua da etxe guztiko ateak ixtea, kea zabaldu ez dadin. Kea askotan sua baino arriskutsuagoa izan ohi da. Keak ito egiten gaitu, eta posible bada ez dugu sartu behar kea dagoen lekuetara. Eta makurturik etxeko irteera bilatu. Gainera, gogoratu, ez zaiteztela inon gorde behar, bestela suhiltzaileak juten geranean ez zaituztegu aurkituko. Bide batez, parkea bisitatzera joan aurretik, inork badaki nondik atera beharko genukeen sute bat izango balitz? Bai, ni badakit, baina zuei galdetu dizue. Andereño, su hartu behar dezula ematen du. Ongi da, badakizue, banaka eta korrikarik egin gabe, sute bat izango baliz bezala, bagoaz. Lo egiteko ordua da, bale? Notara. Gabon. Gabon eta. Iker. Bueno, umeak behenatu ditut. Aprobetxatuko dugu eta joko ditugu kotxeko gauzak. Venga.
Bai? Bat bi esan? Zupila bat dago gure sukaldean. Non bizi zarete? Elkano 13, Tolosa. Bakarrik zaude? Badago zauriturik? Ez, nire nahiarekin nago. Ate guztiak itxi ditut eta ezin gara atera. Lasai, suhiltzaileak segituan iritsiko dira, ados? Ados. Oso ondo portau dira zan eta ikak. Eta zue zaigurasuak, emun eskerra zue seme alabait. Itxi dute ondo atia, balkuera urten diraz, abixeu daue telefonoz, eta mesedez, urringoan ez utzi etxean bakarrik. Bueno, ze moduz atzo? Gustatua ez zitzaizuen txangoa? Oso ondo, zuari buruz gauza pilo bat ikasi genituen. Nola jokatu zute bat izanez gero. Eta nondik datozen omniak? Bai, ere. Ba nik atzo bertan jarri nuela praktikan ikasitako guztia. Eta nolatan hori? Lo geundela, oblia ziztuk hasi zen. Zuhiltzaileek ez izkutatzeko esan ziguten, horrela ezingo gintuztelako aurkitu. Horregatik, anaia oheazpitik atera eta lasai egoten saiatu nintzen, egoera mendean bano bezala. Atera, lasai. Beldurtuta nengoen, baina banekien zer egin behar nuen. Sukaldean piztutzen zutea, beraz lehenik sukaldeko atea iztera joan ginen. Gero askar bat bi telefono zenbakira deitu genuen. Gero balkoian itzen genuen zuhiltzaileak etorri arte, segituan etorri ziren. Eta kruan jetxi zinete? Bai. Bai, esan, Sara. Badein gure etxan zuhiltzaileak esnatu gintuzten. Azkar etxetik ateratzeko esan ziguten. Giltza besterik ez genituen hartu. Gero ez dakizun denbora pijama jantzita egon ginen kalean. Etxearen estruktura egurrezkoa zenez, osorik su hartzeko zuen arriskuaren aurrean ustu egin zuten. Azkar baina lasai egin behar dira, bale? Venga, pikanaka. Venga, guazen bilera batean, poliki, oso ondo. Guazen, oso ondo. Denok gaude? Ai, ez dago inor komunian. Lehioak itxita daude? Gure txanda, itxarongo dugu abisatu arte, bale? Lasai, simulakro bat izan da, eta poliki jetxi. Bale, lasai, poliki, simulakro bat izan da, eta lasai, bale? Jetxi, poliki jetxi, simulakro bat izan da, lasai, Ilara In the
Badakizue, neska mutilok, hartu beharrezko neurri guztiak, eta zua izanez gero deitu bat bi zenbakira. Eta lasai egon, berehala etorriko dira eta zuhiltzaileak zuek erreskatatzera.